nire ekarpena ere mu txikietan egiten dolako, errealitate gertuak eta herritarrak lantzen ditulako, eta ba, askotan ahotsa ez dugun jendearentzat ba, ahotsak ematen digulako. Ba, argiaren eredua eta argiak bultzatzen duen kazetaritza, niri pertsonalki interesgarria egiten zait, nahiko freskoa eta dinamikoa irutzen zaidalako, azken urtetan egiten ari den lana azpimarratuko nuke, ez delako gelditzen bakarrik paperean, baizik eta paperetik haratago beste medio batzuk erabiltzen ari da, eta gainera komunikabide bezala ere eta eragile bezala ba, zenbait ere mutan implikatzen ari da, eta hori oso txukuna da.